Bilduk 3/2012 errege lege dekretuak dakarren lan erreforma bere indar guztiz arbuiatzen du eta hiritar guztiei animatzen die parte hartzeko martxoaren 29ko greba orokorrean. Dekretu horrek enpresa pribatuetan lan egiten duten langileei dago zuzenduta, baina baita ere udal honen funtzionario eta lan pertsonalari. Hau dela eta, martxoaren 28ko Bilboko udal osoko bilkurari eskatuko diogu, lan erreforma hau arbuiatzeko eta udal gobernuari agintzeko udalean zein, udal enpresa eta erakundeetan lan erreforma hau ez aplikatzea. Jakin badakigu, 20/2011 errege lege dekretuak izan zela langile publikoei gehien eraso ziela. Soldatak izosten, enpleguaren eskaintza publikoa eta ordezkapenak baztertzen, eta baita ere jubilatzen diren lanpostuen amortizatzen. Baina azken dekretu honek, orain dela hilabete bat legeztatuta, sektore publikoko lan pertsonalari kaleratzeko ateak zabaltzen dizkio arrazoi ekonomiko, tekniko, antolakuntzako eta ekoizpenaren alorrekoak tarte. Aski izango da, baldin eta aurrekontu nahikorik gabeko egoera bat, gutxi egitasun egoera bat, sortzen bada gerora, aurrekontua onartuta egonda, modu iraunkurrean bete beharreko zerbitzu publikoen finantziaziorako, hiru hilekoz jarraian gertatzen bada, iraizpena gauzatzeko arrazoi ekonomikoengatik. Edo arrazoi teknikoak egongo dira iraizpenak egiteko, aldaketa gertatzen direnean zerbitzu publikoaren baliabide edo tresnen alorrean, edo antolakuntzako arrazoiak, aldaketa gertatzen direnean zerbitzu publikoari atxikitako pertsonalaren lan sistema eta metodoen alorrean. Hola, langabeen kopuru gero eta gehiago egoko da egoera jasan ezina bihurtuz. Funtzionarioi dagokienez, kontratuak geldiarazteko eta lan jardunaldiaren murrizkiteei zabaltzen dizkie ateak, arrazoi ekonomiko, tekniko, antolakuntzako eta ekoizpenaren alorrekoak tarte. Bai administrazio publikoetan, bai beste erakunde publikoetan. Baldintza bakar batekin, bere sarrerak nagusiki lortzen badituzte merkatuan. Hiru, 2012 errege lege dekretuari Bilduk bere gaitzespen osoa erakusten dio. Hainbeste alegin eta grebari esker lortutako lan eskubideei izugarrizko erasoa delako. Nork eta zertarako egin du erreforma hau? Alderdi popularrak, enpresarioak defenditzen dituena, langileak irazteko, soldatak murrizteko eta konbenio kolektiboak ez betetzeko enpresarioen ahalmena edota boterea indartzen du izugarri. Hola saiatzen dira bertan bera usten lan baldintza duina defenditzeko langileen duten baliabiderik onena, hau da, komenioak edo hitzarmenak. Euskal Herriko langileek urtetan zehar beraien eskubideen alde emandako aurrera pauso guztiak ezerezean usten ari da Rajoyren gobernua. Madrildik inposatutako erabaki hauekin etorkizunik gabe eta indefentzio nabarmenean uzten ditu herri honetako langileak. Gazteak eta emakumeak prekarietatera bultzatzen dira, pobrezia areagotuz. Era berean, sistema publikoa deseusteko erabakia hartua dute. Beste batzuetan bezala, egoeraren larritasuna adierazteko eta herri honetako langile eta baztertuen eskubideen aldeko bozgorailu izan behar dute instituzioek. Erreforma honek ez du bilatzen suspertze ekonomikoa, zeren eta hiritarron ahalmen ekonomikoa suntsitu egiten duen soldatak eta prestakuntza sozialak murrizten. Hauek dira erreforma honen ezaugarririk garrantzitsuenak.
iraizpen bidagabeak merkatu egiten ditu edo tramitazio soldatak ezabatzen ditu, berriz onartzearen kasuan. EEEak lan agintzaren esku hartzeri gabe zabaltzen dira eta iraizpenak merkatuko dira. Sorburu ekonomikoen artean diru sarrera mailaren etengabeko gutxiagotzea edota enpresan salmenta hiru hileko jarraian. Individualki konsideratutako absentismogatik kaleratzeko aukeraren esarrera bortitza. 50 langile dituzten enpresetako kontratazio ezegonkorra hauetan proba garaia urte batera luzatzen da. Epe honetan kaleratzea gauzatuko balitz, indemnizazio jasotzeko aukerarik ez litzatekeela egongo. Formazio kontratuek soldata miskina dauzkate, 481 € edota 513 €koak. Beste aktibitate edo okupazio bat egiteko lanak bata bestearen atzean egiteko aukera egonik. Enplego zerbitzu publikoaren privatizazioa, EEEek inoiz baino protagonismo handiagoa edukiz. Behin-behineko kontratuen kateatzea saihesteko legearen aplikazioaren berriz atzerapena. Lan baldintzen malgutasuna, honek guztizko boterea ematen dio patronalari soldatak, lanaldia, mugikortasun funtzionala edota lan eskubideak inposatzeko. Negoziazio kolektiboa indargabetzeko beste helbururik ez du, negoziazioaren atomizazioa indartu eta hitzarmen sektorialaren aurretik enpresaren hitzarmenari lehentasuna emanez. Hau, lan harremanetako gai garrantzitsuenetan gertatuko da, derrigorrezko arbitraia inposatuz enpresa eta sindikatuen ordezkaritzaren artean desadostasuna egongo balitz. Honen guztiaren aurrean, lan harremanetarako euskal esparruaren eta euskal herriarentzako babes sozialaren aldeko apustu garbia egiten dugu. Gure errealitate soziolaboral, sindikal eta ekonomikotik abiatuz, lana esparruari dagokionez ere gure erabakitze eskubidea onartuko duena. Erabateko eraso honen aurrean, euskal langile guztiei deitzen diegu hilaren 29an dagoen greba orokorrarekin bat egiteko. Hala nola, antolatutako deialdietan parte hartzeko gure lan eskubideak defendatzeko eta lan erreforma hau geldiarazteko helburuarekin. Bilduko hautetziok egun horretan greba egin eta mobilizazioetan parte hartuko dugu.